Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saiora. Gaur Eneko Sagardoi aktorearekin hitz egingo dugu eta ondoren Amaia Caballero etorriko da Intiatik gure platora. Orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikus ditzagun. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Nafarroan diru bilketa fiskala uztailera arte 19% jaitsi dela dio eta horrek 361 milioi gutxiago suposatzen dituela. Horretaz gain, Nafarroak heriotza bat eta 105 kasu erregistratu dituela azpimarratzen du azalean. Argazkiaren bidez aldiz, uda gailurrak igotzen igarotzeko aukera nabarmentzen du. Horretaz gain, ikasleen arteko eten digitala estaltzera 4,6 milioi bideratu direla azpimarratzen du gaurko notiziasik. Eta bestalde, Launika Iruñeko egoitza berria prestatzen ari dela ere aipatzen du. Kiroletan, Roberto Torres Osasunako jokalariari eskaintzen dio tartea. Eta Bayer taldeak 6. Championsa irabazi duela nabarmentzen du. Azkenik, kulturari dagokionean, Imanol Raio hil kanpaiak filmeko zuzendaria elkarrizketatzen du gaurko egunkari honek. Diario de Navarrarekin jarrai dezagun. Titularrak dioenez, Nafarroako 3 langiletik batek 75 urte bete baino lehen erretiroa hartzen jarraitzen du. Argazkian autobus geltokia ageri da, aurten bere kapazitatearen erdira. Horretaz gain, Tuterako adinekoentzako egoitza batean 16 positiboko agerraldia izan dela nabarmentzen du. Futbolera pasaz, Brandon Osasunara itzuli dela aipatzen du eta Javi Martinezek 2. txapeldunen liga irabazi duela. Bukatzeko, sarrioari buruz, elurretan bizirik irauten duen animaliari buruz mintzatzen da. Gara ikustera pasa gaitezen. Titularrak aste batean erregistratutako 4.373 kasuak nabarmentzen ditu, eta positibotasun tasa 9%koa dela jakinarazten du. Argazkiaren bidez, arakatzaile nafarrak barrutik erakusten dizkigu eta haiengan ezartzen du arreta. Gai aldatuz, Siziliak migratzaileak bat-batean kanporatzeko agindu duela jasotzen du azalonek, eta Lukashenkoren inguruko analisia ere eskaintzen du. Bestalde, Nafarroan asteburuan poliziak 14 botilloi sakabanatu dituela aipatzen du. Gainera, iaz Bizkaian adingabe hartatuen kopurua 120 hazi zela azpimarratzen du. Horretaz gain, Bidasoa iparraldeko trenerako konpromisoen bila dabiltzala jakinarazten du. Eta amaitzeko, Bayer 6. aldiz jarraian Europako txapelduna izan dela nabarmentzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak, asteburuan koronavirusarekin 88 urteko emakume bat hil dela dio. Horretaz gain, Bardeako tiro poligonoan maniobra militarrak egiten hasi direla jakinarazten du. Eta azkenik, Tuterako adinekoen egoitza batean agerraldi bat atzeman dutela nabarmentzen du komunikabide honek. Ikusitzagun orain udalerrietako albisteak. Baraininekin hasiko gara. Oltzako zendearen ingurubidean alokairu erregimenean egongo diren babes ofizialeko etxebizitzei buruzko informazioa eskuragarri jarri du udalak webgunean. Horretaz gain, hurrengo ikasturterako kultura, ikastaro eta tailer egitaraua ere argitaratu dute webgunean. Eta bertan ageri dira informazioa eta izen emateko epe eta baldintzak. Gainera, irailaren 18tik 20 ospatuko den 26. titere jaialdiko programazioa ere jada kontsulta daiteke. COVID-19aren aurkako segurtasun protokoloari jarraiki, sarrerak aldez aurretik hartu beharko dira Barainain auditorioaren aplikazioaren bidez. Eta sarrerak eskuratzeko aukera jadanik zabalik da. Eta Barainainekin bukatzeko, ostegun honetan, abuztuaren 27an, Artearekin terraza zikloaren 2. saioa egingo da, 8etan Kulturguneko plazan. Bandada taldearen kontzertua izanen da. Talde hau hainbat estilo uztartzen dituen soinu elektriko batez definitzen da, publiko ororentzako abestiekin. Honetarako ere, sarrerak aldez aurretik eskatu behar dira plataforma berdinaren bitartez, eta eguraldi txarra egiten badu Sahatz ikastetxera mugituko da kontzertua. Antxoainera pasako gara.
Kultura plazara ekimenaren baitan, ostiral honetan, abuztuak 28, hip-hop jam saioa izanen da 8etan Rafael Alberti plazan. Eta hurrengo egunean, larun batean 8etan ere, helduentzako zinema Green Book pelikularekin Udaletxe plazan. Horretaz gain, helduen prestakuntza ikastaroak antolatu dituzte. Ikastaroek oinarrizko ezagutzak eskaintzen dituzte bizitza sozial eta kulturalean parte hartzeko, eta etorkizunean ikasten jarraitzeko. Oinarrizko prestakuntza hau, Jose Maria Iribarren helduen oinarrizko hezkuntzarako zentroan ematen da, eta eskaeraren arabera, Iruñerriko auzo eta herrietan. Ikastaro horietako bat, etorkinentzako gaztelania ikastaroa izanen da. Helburua ulermen eta adierazpen baliabideak ematea da, hainbat egoeratan gaztelania egoki erabili ahal izateko. Gainera, matrikula egiteko epea irailaren 2tik 9 izanen da, 9:30 ordu batetara astelehenetik ostiralera eta 5:00 7:00 astelehenetik ostegunera helduen oinarrizko hezkuntzarako zentroan bertan. Arangurenekin jarrai dezagun. Bihar, udako zinemaren programazioaren barne, El Gran Baño pelikula proiektatuko da gaueko 10:00. Sarrera musutruk izango da, baina eserleku mugatuak egonen dira. Gainera, filmea 12 urtetik gorakoi dago zuzendua eta maskara derrigorrezkoa izango da. Bestalde, ostegunean abuztuaren 27an, Turistreando umore antzerki emanaldia egongo da arratsaldeko 8etan Mutilloa plazan. Gazte eta helduei zuzendutako ikuskizuna da eta sarrerak ere doakoak izango dira. Bukatzeko, Iruñean, Sanduzelaiko Juaristi doktorearen kaleko eta Txantreako Andre Maria Laguntzakoaren kaleko igarobide jasangarrietan hasi dira itxura hartzen bidegorri bereizi 2 noranzkoko eta gorriz pintatuak. Segurtasuna indartzeko neurri gisa eta kontuan hartuta gainera txirrindularien kolektiboen eskariak. 2 eremuetan jarraitzen dute berrurbanizazio lanek eta irailaren amaierarako amaituko direla aurreikusten da. 2 proiektu horietan Iruñeko udala lanean ari da hiriko 2 auzotan 2 igarobide jasangarri sortzeko. Jarduketa taktiko edo leunen bidez, inbertsio handirik eskatzen ez dutenak eta azkar egiten direnak. 2 eskuhartzeak kilometro inguru luze duten 2 bidetan egin dira. Aldaketak egin dira kaleen sekzioan aparkalekuak berrantolatzeko, 2 noranzkoko bidegorri bereizia sortzeko eta gune berriak gaitzeko. Horietan, egonaldirako guneak eta gune berdiak egiteko herritarrek erabili eta disfrutatu ditzaten. Bidegorri gorrien tarteak ia guztiz amaiturik daude. Seinaleztapen horizontala eta vertikala baino ez da falta. Obrak guztiz amaitzeko falta dira horrez gain hiri altzariekin eta lorezaintza lanekin loturiko alderdiak. Jarduketa hauek Go Green Iruña estrategiaren barnean sartzen dira. Estrategia horrek hiriak klima aldaketari aurre egiteko garatutako jarduketa guztiak hartzen ditu barne. Eta datozen urteetarako jarduketa ildo berriak zedarritzen ditu. Haiek gauzatzeko behar diren baliabideak, adierazleak eta jarraipen zein kontrol xederetarako bitartekoak baloratuz. Ikus ditzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, iparraldeko haizeak hodeiak pilatzen jarraituko du ipar isurialdean. Gainera, baliteke kantauri isurialdearen ekialdean tantaren bat edo beste uztea. Arratsaldean garbitzera egingo du eta pixkanaka eguzkia gailenduko da hodeien gainetik. Hegoaldean eguzkitsu egongo da goizean goizetik. Tenperatura igo egingo da, altuenak 25 gradu ingurukoak izango dira eta zertxobait altuagoak Nafarroa eta Araba hegoaldean. Bihar, asteartean, bero puntua izango dugu, baina ez du luze iraungo. Giro eguzkitsua goizean goizetik, eta haizea aldakor eta ahul ibiliko da. Horren ondorioz, temperaturak gora egingo du, eta maksimoak 30 graduraino iritsiko dira, kostaldean izan ezik. Eguerdian, haizea aldatu egingo da, mendebaldera, eta ipar mendebaldera egingo du, eta indartu egingo da kostaldean. Haize aldaketak freskura ekarriko du, eta hodeiak ere bai. Egun amaierarako zerua estalita geratuko da ipar isurialdean. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean,
ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Pasa gaitezen gaurko eguneko efemerideak ikustera. 79. urtean, Vesubio sumendia piztu zen eta errautsez estali zuen Pompeia hiri erromatarra. Gainera, abuztuaren 24ean ere, baina 1929an, Yasser Arafat, politikari palestinarra, eta 1984ko bakearen Nobel saria jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez, baina 1932an, Xavier Arzallus, politikari euskalduna, eta EAJaren Euskadi burubatzarreko lehendakari ohia jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1985ean, Microsoftek Windows 95 sistema eragilea merkaturatu zuen. Kaixo, Eneko, zer moduz? Kaixo, ondo hemen beroa pasatzen, baina ondo. Zuri nola eragin dizu pandemia honek? Ez dizu gehiegi eragin, ez? Lanean zabiltza tope? Bai, kuriosoa izan da, eragin dit asko, baina emaitza izan da positiboa, esan dezagun, lanak egin ahal izan ditu dalako, adibidez badago telesail bat orain grabatzen ari naizena, datorren astean publikatuko dena zer den, ezin nuena egin, beste pelikularekin, Kontando ovejasekin, Madrilen egin dudana oraintxu, bat egiten zuelako, baina pandemiak bai pelikulatzeratu arazi zuen, eta hau ere bai, eta orduan ja ez ziren solapatzen, orduan egin ahal izan dut. Orduan, bueno. Baina beste alde batetik, hori antzerki estreinaldi bat neukana Amakuraia Arriagan, hori bai atzeratu zitzaigula eta kantzelatu genuen estreinatu baino 5 egun lehenago itxi gintuztelako. Baina bueno, hori ere urrian egin ahal izango dut, orduan egoera dena kontuan eukinda, ni oso lanpetuta, orduan oso pozik, bai. Ez du, eta duela oso gutxi handiaren benetako ezurrak aurkitu dituzten. Ja, pasadan egia da, pasadan astean, ez, edo aste honetan bertan izan da. Bai, oso gutxi izan da. Pasada bat, bai, ikaragarria. Gaur egon naiz irakurtzen El Paisek ere atera du, eta kriston emozioa, eta gogoak, argazkitan ikusita jaunkitu nintzen, baina gogoa handia bertatik bertara ikusteko ezurrak. Ez dakit da pixkat surrealista, ez? Bene-benetan ezkenekielako non zeuden, eta, bueno, unkigarria da ere bai pentsatzea, hor zeudela, hor metro batzutara grabatuko genuen, esan nahi dut. Orduan, polita, eta nik uste dut familiarentzat ere, bueno, izan dela ere nolabait, lasaitasun bat, edo gauzak bere leku hartzea, orduan polita bai. Eta zuk nolabaiteko lotura sentitzen duzu pertsonaia honekin? Zer sentitzen dudan lotura? Bai, loturaren bat edo ezurrak aurkitu zituztenean, zuri zer suposatu zituzun? Hombre, ja, bastante kuriosoa da, benetan existitu den pertsonaia baten papela tokatzea, ez da? Eta kasu honetan gainera, bizirik dagoen inork ez du ja ezagutzen, ez zuen ezagutu, ez? Orduan ja bazen bitxia, eta orain ja, ikaragarria, ez? Eta errespetu handiarekin, baina badiotzut, unkidura handiarekin ere bai, esatea, genekien existitu zela, ez? Baina ezurrak dira ja fisikoki nolabait, ez da lenguan zuzendariak garainok, esate zuen, ez da guanteak edo aurkia, da bere ezurrak, ez? Eta, ai ama, eskerra bakarrik nagoen, eta hemen ez dago inor kontagiatzeko aukera. Ea birusa izango duzun. Ez, PCR kontrolak egiten dizkigute, analiziak, eta dena ondo, baina nago alergiarekin orduan.
horrela nabil. Baina. Eta hemendik gutxira, zure lan batzuk ez ikusi ahalko ditugu, adibidez, zinemaldian ikusi ahalko da kanpaiak pelikula. Bai, zuzendari berrien sailean gainera, asko gustatzen zaidala sai hori, eta uste dut gainera oso plaza polita izango dela kanpaiak aurkezteko Imanol Raio Arbizuarraren pelikula, eta justu gaur idatzi dit pelikula erakusteko, zinemaldian pelikularekin topo egin aurretik, eta gogo handia daukaz, Imanolek dauka, ez dakit bianai ikusiko zenuten, bere aurreko pelikula, baina dauka mundu oso partikularra, ez? Eta seguru zerbait berezia egin duela, badakit muntaian ere aldaketa batzuk sartu dituela, orduan da, ez da beti pasatzen, behin pelikula bat egin ostean ikusteko edo inkognita denean pelikula, baina uste du sorpresa oso polita hartuko dudala, eta ea publikoari ere gustatzen zaion, edo interesgarria egiten zaion, ze bada partikularra, Imanolen begira da, eta kanpaiak, emango du zer esanan ikuste bai. Eta nolakoa izan zen pelikula horretan lan egitea? Kanpaiaken grabaketa esperientzia oso polita izan zen. Rodaje oso lasaia izan zen, Imanolek oso garbi zeukan kamera non jarri, aktoreak nondik nora mugitu, eta gero berak badauka kodigo edo, kodigo mundu oso partikular bat, aktoreon kasuan adibidez, kontentziora eramaten gaituena, begirada finkora, eta niretzat oso erakargarria da sartzea zuzendari baten munduan, on ikusten duzun, zuzendari horrek badaukala bere mundua, gehiago edo gutxiago interesatu alzaizuna, baina bere mundua da. Eta hori mantendu nahi du. Eta niretzat, nik esaten nion hasieran Imanol, baina zure pelikula bate, eta bai. Eta oraindik ez dut ikusi, baina uste dut ez diola muzin egin benetan berak dituen impultso artistiko eta teknikoei, eta oso pelikula personala egingo duela berriro ere, orduan ikusteko gogoz. Baina egia da, rodajea lasaia izan arren tragedia bat dela, tragedia greziar bat, berak dioen moduan, orduan nik uste dut bai eramango dudala sorpresa polita, rodajea lasaia iruditu arren, uste dudalako emaitza, irudi aldetik, historia aldetik, tono aldetik, oso fuertea izango dela. Oso fuertea da gertatzen dena ikusiko duzue. Orduan gogotsu ikusteko pelikula bai. Eta ez da zaila nolabait ulertzea zuzendariak eskatzen dizuna eta lortzea benetan hori transmititzea? Bere kodigoan sartzea eta zuzendarien kodigoetan sartzea beti da erronka bat, baina nik uste dut zerikusia daukala eskuzabaltasunarekin, prest egotearekin, esatera, niri gustatzen zait gehiago horrela lan egitea, edo gustorago nago lengoaia honetan, baina ez da nire pelikula, da zuzendari honen pelikula. Eta ni naiz instrumentu bat, nire iritzia daukat, emango diot, baina azkenean berak sinatuko duen obra bat. Eta orduan niretzat justu kontrakoa, kasi, zuzendari bat badatorkit, edo oso muturrekoa, edo oso berak gauzak argi dituenak, edo ez argi, baina bai tonua oso argi adibidez, ni oso pozik sartuko naiz, ez da nire pelikula, zure pelikula da, orduan ni saiatuko naiz ematen zuk eskatzen didazuna, eta jazta. Orduan nolabait, gero ere ikasiko duzu, ez? Zuzendari bakoitzetik, suposatzen dut, asko. Berdinak. Ikaragarri, eta gehiago, egia zen, Imanol moduko zuzendari partikularretatik, irteten dira. Lerro arruntetik, edo ikustera ohituta gauden horretatik, orduan ni desiatzen nengoen, Imanolekin biana ikusi nuenen, esaten nuen, zuzendari hau, egingo du berriro zeo zer, ze tipo bitxia, ez da, zentzu honean, baina, eta mantendu da zintzo, eta lortu du egitea berak nahi zuen pelikulan ikuste dut, orduan, ez niretzat placer bat, horrelako munduetan sartzea, klaro. Eta gero, horretaz gain, zinemaldian ere, Patria telesaila ikusteko aukera egongo da, ez? Eta hori ere agertzen zara? Bai, hori estreinatuko dugu. Oraindik data ez da esan, baina, zinemaldian estreinatuko dugu. Irailean, ez, uste dut. Irailean da, hori seguru, sekzio ofizialean, baina emanaldi berezi moduan, eta gogotsu ikusi ditut, lehenengo 3 kapituluak, 8 izango dira, eta, iraila amaieran badaki HBO ematen hasiko dela, baina lehenago estreinaldia mundu mailan Donostian izango da, bai. Eta hori ere berezia izango da nola, baitez? Gaiari dagokionez dudari gabe, Donostian estreinatzea esanguratsua da, eta, ea ze iritzi zorrarazten dituen, eta, baina, desde luego,
eta Donostia bera agertzen da ere bai, ez? Seriean, eta, bueno, nik uste dut plaza egokia dela zentzu horretan, bai. Badirudi, azken boladan asko ari dela grabatzen, ez? Hemen, Euskal Herrian. Pila bat, bai. Nik uste dut hor badaudela hainbat faktore, ez? Paisaiatik hasita, gero badaude hor exentzio fiskalak ere bai, Nafarroak dauka uste dut Espainiar estatu mailan exentzio fiskalik altuena, grabaketetarako, eta horregatik ere Iruñean, eta Baztanen, eta horren beste, ba, oso ondo, etorri daitezela, eta egin dezagula asko hemen, ez? Eta, baina bai, egia da, pila bat, eta oso gauza desberdinak, ez? Juego de Tronosetik, Imanol Raioren pelikulara, esan nahi dut, eta bueno, eta serieak orain, platoak egin dira Iruñean, Oiartzunen, eta bueno, badirudi gurpila martxan dela, eta pandemia egoera honetan, pixkat surrealista da horren martxan ikustea, baina hala izan bedi. Eta, uste duzu plataforma digitalek adibidez Patria HBO-n emitituko da, tokiak kenduko diotela pixkat zinemari? Bai, nik uste dut pixkat inevitable izango dela, ez dakit lekuak kendu, baina zalantzari gabe sortzaile asko serieak egiten egotea pelikulak beharrean. Hori gertatzen ari da, esan nahi dut, zineko zuzendari asko eta asko, zineko zuzendaria bere horretan existitzen bada, esan nahi dut, pelikulak egin ohi dituen zuzendari hori, orain serieak zuzentzen ari da, kapituluak zuzentzen ari da. Bueno, merkatuak agintzen du, nik uste dut, gremio guztietan, gurean ere bai, ez da. Eta orain badirudi jendeak kontsumo ohitura hori hartu duela, edo arrarazi diotela, eta orduan lan eskaintza potolena hor dago, ez zuzendarientzat bakarrik, aktoreontzat, teknikarientzat ikaragarria izaten ari da, proiektuei ezetz esaten ari dira lagun pila bat teknikoak direnak, orduan bai argi dago plataformek eta plataformetako serieek indarra handia dutela. Gero ere egia da plataformek egiten dutela apustua pelikula batzuengatik, ez? Ja, bai, nik uste dut alegina egin beharko dela mantentzeko ere independentzia bat plataformekiko obra independenteak ere sortzeko, film luzeak mantentzeko, eta, bueno, denetarik egon dadin, ez da? Baina uka ezina da plataformek hartu duten indarra eta hartzen ari diren indarra ikaragarria dela. Eta zuk aktore bezala, non nahiago duzu lan egitea, telesaietan ala pelikuletan? Oso desberdina da, orain telesail hau egiten ari naiz, egia da telesail labur badela, 4 kapitulu direla. Pelikulek ematen duten abantaila niretzat, abantaila nagusia da, zuk pertsonaiaren arkua badakizula zein den hasi eta buka. Eta hori kontrol sentsazio bat da. Serie batean normalena da gidoi guztiak behin betikoak ez izatea, azten zarenean, orduan aldatzen doaz, hau egin nuena, baina horren ostekoa ez da egingo, azkenean horrela egingo da, orduan deskontrol puntu gehiago dago, ez? Serieak ematen dizu agian egunerokotasuna horren pisutsu eszenaren sentsazioa, ez? Asko grabatzen da, sekuentzia pila bat daude, eta kapitulu desberdin pila bat, pelikula desberdin pila bat izango balira moduan. Pelikula bat da, eta badirudi, bueno, errespetu handiagoa zorzaiola obra bat delako, ez da? Baina, bueno, hori, seriak agian arintasuna ematen digu, baina nik ez du serie asko egin, izan nahi dut, Goenkale, gero Patria, eta orain egiten ari naizen hau. Orduan ere ez daukat esperientzia handirik, baina bai, nik uste diferentzia nagusi izango litzatekeela hori, sentsazio hori esatearena obra bakar baten parte gara, edo, bueno, lasai hartu ze hau kapitulu asko izango dira, gauza asko pasatuko dira, eta pelikula desberdin asko daude serie honen barruan, ez? Orduan, bueno, desberdina da. Egia da zinean erritmoa badirudiela dirua dagoenean behintzat geldoagoa dela, gauzak zaintzen direla, baina gaur egun ezin duzu desberdin du serie batzuetan dagoen faktura, ez, estetikoki eta da pelikula honenen gizakoa, ez? Eta zentzu horretan nik uste dut, lerroa gero eta lausoagoa dela. Eta orain plataforma hauekin ere ez, eta serieekin, ez duzu ere nolabaiteko agian presioa gero mundu osoan ikusi daitekeen zerbait dela, ez? Begira, bueno, hitkanpaian adibidez Itziar Ituñorekin, suposatzen dut berak, de papeleta gero hartuko zuen fama izugarria dela. Ikaragarria, ez da, Jon González ere bai, egonda hor, eta bai da pasada bat, osea da imagina ezina, neurte ezina. Gero egia da,
grabatzen ari zarenean, nik jakina ez daukat, naiz hurbildu ere egiten itziarren magnitudera, baina lanean lana da, esan nahi dut, ez ditugu hor milioika jarraitzaile plano bakoitza ikusten, nola grabatzen dugun. Gaude hor eta lana betikoa da. Eta gero gainera inoiz ez dakizu ze produktuk edo ze obrak izango duen benetan horrelako oihartzuna, ez? Baina argi dagoena da, ba gaudela oso kanpora begira eta begiak gainean izatearen sentsazio hori inoiz baina bueno, horri ere alde ona atera beharko zaio, ez? Eta da Itziarrekiko kasu honetan interes handia dagoela edo jarraitzaile asko dituela, eragin dezala horrek lan gehiago sortzea, ez da? Baina beti ez da horrela ere, eta ez du esan nahi 5 milioi edo 6 milioi izateak gero zine-aretoak beteko dituzunik, ez? Hori gertatu da, oso figura fuertekin eta ez da matematika. Orduan, zeren arabera, gero zerbait arrakasta dela, ez? Ez dakit, baina argi dagoena da, ni lagun asko ditut, Madrilen milioika jarraitzaile dituztenak, pelikula baten parte hartu zuzendari oso ezagun batekin, eta zine-aretoak erdi hutsik egotea. Orduan, hor bada zerbait, ez dagoena harreman logiko bat, ez da, jarraitzaile Instagramen dituzu jarraitzaile kopuruak, eta zinera pelikula hori ikustera joango direnekin. Gehiago uste dut harremana dagoela, adibidez, Netflixen gero jarri alduzun pelikula batekin, edo. Baina ez dago hor, nik nuke jakingo esaten ze irizpide dagoen, edo ze formula den, ez. Hori ere niretzat bada seinale ona, ze nolabait askatasuna dago, ez, esan nahi du jarraitzaile kopuruak ere ez duela horren beste kondizionatzen, gero izango dituzun ikusle kopuruak gutxienez zine-aretoetan. Orduan, horrek bai produktoreei, bai sortzaileei, askatasuna edo ematen diete eta aktoreoi aukera, esateko, bueno, naiz eta ez dakiz eman mila jarraitzaile ez izan, hori ez da kondizionantea izango. Hala ere, bada, gaur egun, noski. Ez da berdina. Jakina, ez da berdina izatea guztiz ez ezaguna, edo 10.000 jarraitzaile izan, edo 5 milioi. Noski, interes komertzialak ez dituzu berdin esorrarazten. Eta uste duzu hil kanpaiak pelikulak jendea erakarriko duela, jendeari gustatuko zaiola? Bueno, berezia izango da. Ez dakit, eske desiatzenago ikusteko pelikula, ze badiotxut, osea, grabatu dugu, baina Euskalo orain Imanolek eta zer egin duten, ez? Baina nik uste dut oso erakargarria izango dela duen partikulartasunagatik. Nik uste dut bai erritmo mailan, bai estetikoki, bai antzezpena, bai historioa bera, bueno, ikustera ohituta ez gaude edo normalean ikusten ez ditugun pelikulen gisakoa izango da, eta espero dut erakargarria izatea. Eta batez ere, hurbilarazteko jendea, kasu honetan Imanolen mundu horretara, eta bueno, Miren Gorrotxategiren mundura ere bai, ze bere 33 estil novelan oinarrituta dago, Joanes Urkixoren gidoiarekin, eta orduan, gustatuko litzaidak oso erakargarria izatea jendearentzat, eta hori espero dut, aurkituko dute pelikula oso partikularra, baina bueno, ez dut ikusi oraindik. Orduan, esango dizut ikusten dudanean. Vale. Dena den, agian ez, desberdintasun izatearen horrek nolabait beldurra eman dezake, ez, zinemara joateko orduan. Bai, baina badiot, osea, formulak daude hain galduta, ez dakizula inoiz, nik uste dut ja gaur egun zerk funtzionatuko duen. Badakizu zeintzuk diren tendentziak eta gauza hauek, ez, baina momentuaren arabera, momentuarekin daukan oihartzuna pelikulak, ze aktore dituzun, ze beste pelikula dauden karteldegian, horren beste faktore daude, inoiz ez dakizula segertatuko den, ez? Beti, hombre, ez da ere zero espero duzula eta errepente 100, baina, bueno, sorpresatxoak egoten dira. Baina, auskalo, hain mundu, gaude hain mundu likidoan, eta gure industria, nolabait deitzeagatik, hain arraroa da, ez dakit egia da, urten ere urte arraroa dela, pelikula pila bat estreinatuko dira, zain daude denak, normalitatea ia iristen den gehien aprobetxatzeko, salak izango ditugu beteta, eta bueno, hor susmatzen dut, gaizkien irtengo direnak edo gehien sufrituko dutenak pelikula txikiagoak edo autore pelikulak izan daitezkeela, ez dakit, baina bueno, egia da, hor aglomerazioa egongo dela pelikula eta eskaintza handia.
Bueno, eman beharko diogo aukera, ez? Bai, a ber, eta zinera asko joan, baina gero ere esaten duzu momentu hauetan, igual jendeak ere ezin du permititu ez dakilako ze izango den bere bizitzarekin zinera horren beste joatea, ez? Momentu hauetan jendeak igual ezin duela permititu zinemara. Bai, hori da, momentu hauetan deligatua dela, ez da, esatea jendeari, etorri zinera, behar zaitugu, ze jendeak ere orain beste behar izan batzuk ditu, beste ardura batzuk ditu, pandemia egoera baten gaudelako, ez da? Baina egia da, alduenari, deia egiten diogula jakina, gremio guzti egiten duten moduan, kontsumitu dezatela jakina, horrela bakarrik mantenduko garelako, eta zineak espazio seguru bat direlako, hori ere, esan behar da, eta antzokiak ere bai, baina nik ez dut uste oso justua denik orain esatea, etorri zuen esku dago, zegoerak oso delikatuak daude, eta egin aldugun honena da, pelikula onak egitea, eta erakargarriak egitea, eta alduenak eta permititu alduenak ikustea, eta ordu pare bat politak igarrutzea, eta interesgarriak, eta horretarako egiten dugu lan ere bai, ez? Eta orain zuk esan duzu, beste proiektu batean zabiltzala, ez? Eta etorkizunera begira badituzu gauza berriak egiteko. Bai, zorionez, orain ari gara telesail honekin, 4 kapitulu izango dira, Bizkaiko kostan grabatzen ari gara, eta datorren astean emango da informazio guztia. Eta honen ostean, oporrak ditut, lehenengo, eta gero, zinemaldia, bai, eta gero urrian estreinatuko dugu, martxoan estreinatzeke utzi genuen Amakuraia, eta hurrengo urtera begira, Arriagan egingo dut, Miren Gaztainagarekin obra bat, oso potentea izango dela uste dudana, Frantziako zuzendari batekin, eta hori ere oraindik ezin ezer esan, baina hori ere gertatuko da. Eta Kontando Ovejas grabatu dut, eta estreinatuko da ere datorren urtean, Mia y Moi pelikula ere estreinatzeke dago, oraindik datari gabe, baina laster ere espero dezagun, eta hori, momentu zen. Gauza pila bat, jarraitu beharko zaitu. A ber, bai, seinale hona izango da, bai. Ez dakit bukatzeko zerbait gehiago gehitu nahiko zenukeen, edo mezuren bat proietxatu zerbait esateko. Bai, alduena joan dadila. Zine-aretoetara, antzokietara, kontzertu saletara behar zaituztegulako jarraitzeko, ez? Eta baina hori animo, eta a ber, denok osasuna eta hori, denontzat, ez dakit, bai. Eskerrik asko, eneko gurekin egiteagatik, hain okupatuta egonda tartetxo bat bilatzeagatik. Bai, hombre, zuek ere kriston lan egiten dozu, zelan ez, hombre. Eskerrik asko eta egongo gara beste batean. Bai, mil esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Orain, Amaia Caballero dugu hemen gurekin, bera Intiako kidea da eta zerealen uztari buruz hitz egingo digu. Kaixo, Amaia. Kaixo. Zer moduz? Zuk, pixka bat, zerealen uzta ez, kontrolatzen duzu eta hori ikertzen duzu? Bai, hor egiten dut lan zerealak ikertzen batez ere varitateak. Eta Nafarroan, ze landatzen da, ze zereal mota nagusitzen dira? Gehien bat egiten dira gara-gara eta garia. Kopuru berdinean, aurten jarri izan dira bakoitza 142. Eta gainekoa da, geratzen den azalera osatu da laborantza alternatiboekin. Hau da, lekaleak, oloa eta koltza. Hor daude bi nagusi, ez? Bai. Eta
zein zonaldetan landatzen dira bereziki? Badaude Nafarroan zonalde batzuk hobeak zerealak landatzen? Bai, landatzen da Iruñerrian, hau da Goñi Baiaratik Egoizibarrera eta Juslapeñatik Tibasera, gero Nafarrokoa zonalde erdikoan eta hegoaldean. Baina gehien produzitzen duen zonaldea da Iruñerria. Bale. Eta aurtengo uztaren balorazioa nolakoa da? Izan da nahiko ona, baina jaitsi da 6% 2019-ko. Eta zer dela, eta badakigu zergatik jaitsi den, ala? Bueno, izan dugu baldintza ona, klimatologiari buruz hitz egiten badugu, baina agertu dira gaixotasun asko. Orduan horrik baldintzatu ditu emaitzak. Eta klimak ere eragin handia du, ez? Suposatzen dut. Bai. Moraldi bakoitza desberdina da, baina aurten izan da nahiko berezia. Ze, hasieran hasi genuen hori askorekin eta ereitza atzeratu zen asko, baina gero jarri zen ongi, jarri zuten ongi. Gero negua izan zen nahiko lehorra eta izutzi gabe, orduan laborantza garatu zen oso ongi, eta hor pentsatu dugun, izango da usta errekorra. Baina azkenean etorri zen uda berria eta izan zen umela eta epela. Eta garatu ziren landareak oso ongi, baina gaixotasunak ere bai. Orduan horrek egin zuen kalte emaitza finalean. Eta gero zonaldeen arabera badaude klima desberdinak? Bai. Baldintzatzen du asko udaberriko euriak. Eta aurten, zorionez, izan dugu euri asko hegoaldean, orduan izan dute oso uzta ona. Eta iparraldean eta erdialdean ona izan da, baina hori, aurten izan da berezia horregatik. Baina beti ekoizten da gehiago iparraldean hegoaldean baino. Beti badaude desberdintasun handiak zonaldearen arabera? Bai. Aurten ez da nabaritu hainbeste, baina egon dira. Eta aipatu duzuna gaixotasunena, zeintzuk dira gehien ematen diren gaixotasunak ala izurriteak? Gehien ematen direnak dira batez ere onddoak. Eta normalean ematen dira garian. Baina aurten ikusi dugu ere bai garagarran. Eta egin du kaltea handia. Eta gehien ikusten dena da roia maria deitzen den bat. Da onddo bat. Eta munduko osoan dago eta arazo handia sortzen ari da. Eta nola altzaio aurre egin? Badago moduren bat? Bai, badaude fungizidak eta gaur egun egiten da aurre fungizidak erabiliz. Baina, karo, fungizida hauek ez dute betiko iraungo. Orduan, saiatzen ari gara beste metodoak aztertzen. Adibidez, urtero probatzen ditugu 40 baritate ezberdinak ikusteko zein den bere sensibilitatea roia mariaren aurrean. Eta, orain arte, onak zirenak gaixotasuna aurre egiteko ez ziren oso produktiboak. Baina, otxinaka lortzen ari gara bereste baritateak ez diren hain sensibleak eta produktibak direnak. Eta hauek kaltegarriak dira, gero gure kontsumorako? Fungizidak? Bai. Hobe da neurrian erabiltzea edo ez erabiltzea. Baina gaur egun oso zaila da ez erabiltzea. Orduan, suposatzen dut ez, etorkizunera begira saiatuko zaretela nola? Bai. Hori, saiatzen gara entxaiak egiten ahalik eta produktu gutxien erabiltzeko. Eta hurrengo urteko uztaren aurre ikuspenak nolakoak dira? Jakin daiteke nola behit? Guk uste, azalera izango da berdina, ze gutxi gora bera berdina da. Aurten adibidez izan da 185.000 hektaria, zeralekin osatua. Eta guk uste datorren urtean ez da azelera aldatuko, baina baritatea bai, gariaren kasuan behintzat. Ze aurten gehien jartzen den baritatea, Kamargoa izen duena, oso sensiblea da eta ikusi da alderantzi ikusten beste baritatea, zer usta atera duten ikusi da aldea, atera duelako gutxiago.
eta guk uste aldatuko dutela. Orduan joaten zarete nolabait aldatzen urtero? Bai, gutxi gora bera, bai. Bai, ateratzen bada beste barietate berri bat produzitzen duena eta resistentea dena, saiatzen gara aholkatzen aldatzeko. Orduan zuek hurrengo urtera begira nekazariei zer gomendatzen diezue? Bueno, beti gomendatzen dugu gauza bera, oso importantea da rotazioa egitea, beste kultiboak jartzea, lurra atxeden ardezan, eta gaixotasunak eta belartxarrak hobekigo saiesteko. Eta oso importantea da varietatea ongi aukeratzea, eta eritzaren momentua ere bai ongi aukeratzea. Eta zuek Intiatik ateratzen duzue informazio, kaleratzen duzue, ala eskuragarri jartzen duzue? Bai. Informazio guztia publikoa da, eta gure web orrian dago. Eta norbaitek badu zalantzare bat edo galderaren bat, kontaktuan jarri alda. Eta gero, ondjoekin eta halako arazoekin, nolabait aurre egiteko zen neurri hartu beharko lituzkete nekazariek? Guk uste jarri beharko luketela beste varietate ez direnain sensibleak. Aipatutako gomendioa. Bai. Ez erabiltzeko hainbeste produktuak, ze hori lehen esan dudan bezala. Ailegatuko da momentua non produktuak ez dira izango efizienteak. Orduan, hobe da aldatzea. Bai. Eta Intiatik ze proiektutan zabiltzate lanean, badituzu proiektu desberdinak? Bai, Intiak hartzen du parte, momentuz, 40 proiektutan. Bila bat. Bai. Baina laborantza estensiboekin dago lotuta, badaude 2, batez ere. Bat, nadapta ditzen dena, eta aldaketa klimatikoari dago lotuta. Eta, daude sartuta Nafarroakoa hainbait sektoreak. Daude osasun bidea, ikaskuntza, etxebizitza eta guk. Proiektuaren barne hori zer egiten da edo zein da helburua edo zer lantzen da? Helburua da egoitzea kambio klimatikoaren aurrean. Gure kasuan adibidez, aztertzen ditugu varietate ezberdinak zonalde idorretan, ikusteko nola okitzen diren. Eta beste proiektua zein izango litzateke? Beste proiektua da Europa mailakoa, eta aztertzen ditu gaixotasunak, agariaren gaixotasunak. Hain zuzen ere, roia amarilla, importantea dena, eta beste roiak, roia parda eta roia negra. Eta hori esan dudan bezala, onddo bat da, eta dago zabalduta mundu osoan. Eta aztertzen duena da, saiatzen da aztertzen, nola ze baldintza behar dituen suertatzeko, agertzeko, eta nola egin aldugun aurre, ez bakarrik fungizidekin, baizik eta beste metodokin. Eta esango zenuke Nafarroa toki egokia dela zerealak landatzeko? Bai, oso zonalde ona da, batez ere Iruñerria. Orduan etorkizunera begira, bai joango garela nolabait hobetzen? Bai, nik uste jarriko ditugula varietate ezberdinak eta egingo ditugula beste metodo batzuk hobekiago egiteko dena. Ez dakit ja bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun esateko, ala mezuren bat bidali nahiko zenuke? Besterik ez, esan nahiko nuke nekazariren bat badauka zalantzaren bat edo galderaren bat, gurekin harremana jartzeko. Eta guk daukagula informazio asko zabaltzeko eta haiek begiratzeko. Eskuragarrioz, libre esan. Bai. Eskerrik asko, Amaia etortzeagatik eta emateagatik honen berri. Hurrengoan arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara,
etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, iluntzean taldearen Lurretik zerura kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Pentsatzen, zeo zer egin behar gauzak aldatzeko prest urteak pasa eta konturatu egin ginen lanpostu bat lortzea zure bizitza zoren helburu bakarra da eta horretarako ikasi eta zure eta pilo egin Ateratzeko prest daude, igo daitezen Lurretik zerura eta azkenik libra gaitezen hasi borroka lagun antola zaite sistemaren beldur gabe honen aurka harituta erori arren neska mutilak jazaite munduan aldatzea bizitzeko modu bat orain gehiago gara sistema honen aurka musika aurkitu genu akordei letrak batu gure mezua zabaldu eta begira ezaz orain arma bezala dugu kanpora ateratzeko prest daude igo daitezen Lurretik zerura eta azkenik libra gaitezen hasi borroka lagun antola zaite sistemaren beldur gabe honen aurka harituta erori arren neska mutilak jazaite buruarnean ditun ideia kanpora ateratzeko prest daude igo daitezen Lurretik zerura eta azkenik libra gaitezen hasi borroka lagun antola zaite sistemaren beldur gabe honen aurka harituta erori arren neska mutilak jazaite buruarnean ditun ideia kanpora ateratzeko prest daude igo daitezen Lurretik zerura eta azkenik libra gaitezen hasi borroka lagun